Erremonta 12ko egun batean, denak lasai zirudien bitartean, ziordiko neskatopat oiu artean, ama bultzaka hasi zen gerazedin etxean. Baina zer du nauze, zaria izalaba, kanpoan ejerzitu bat ikusi dut amata, jainkoa nolatan zer dun ba, Nafarroa erasotua izaten ari da. Lehenik Burunda ta gero Aranaz, albako sugea luzatzen ari zen barna, baina harakien araze erronka agertu baitzitzaizkien erronkariarrak. Geldi ezin gaztela bea mondarrak lagun, geziaren jomugan zeukaten iruña llegatu ziren eta hiriburuan nagusitu ziren kainoi eta zaldun. Pasaturik jadanik goizuta talekun berri, Lizarrako izarrak tristuraz bibegi, batean tafaia bestean herri berri, baita zangotza eta irun berri. Tuterako ateak gurutzatu ezinik, hilabete bat osorik setiaturik, gaztelaren eskutan doni bane garazi, dena menderaturik. Pedro Mariskala zutitu egin zen, gure erreinu maitea irentzi egin dute, erantzuna prestatu behar dut orentxe, egiten dudan azkena baldin bada ere. Hiru fronte zituen lehen saiakerak, Gipuzkoa Zaraitzu da Nafarroa bera, barneko hiriek bazuten seinalea, altxatuta botatzeko erasotzaileak. Bigarren saiakerak beste hiru mutur, Garazi Orreaga eta Erronkari kasu hemen gertatu zenak, harrituko zaitu Pedro Mariskala egin baitzuten gatibu. Ondoren etorri zen hirugarren txanda, hainbeste saiakera historian ez da, 21 batean noain udalan da, bi armada eman ziren Tipi eta Danba. Berriro galdu arren, etzen agurre esanen, gazteluak gogor defendatuz, gerora bihurtuko zena denon ikur. Hau badakizu Amaiurri zena du, Hondarribiko plazan setioa luzatu, Espainiak berriro lapurtu nahi du, 1.500 arte ezinaztu. Bat ginen, Kresal eta Elur, 1620ko urrian, itxasoan bezala, galdurik euria, disolbatu zen Nafarroa, Frantzian, egoak ebakia, papar gorria.